kontatu nola izan den pizka bat gaurko partidua. Hasi entxufatuta, irazitugu duelo guztiak eta hori, hasi gara denbora guztiak sartxe eta eduki dugu penalti bat, faiatu duguna, baina ondoren jarraian sartu dugu, beste gol bat eta orduan joan dira gol guztiak jausten, saiek jaitsi dute ritmoa, ze pentsatzen zuten ja ezin zutela partida irabazi. Zure ustez zena izan da gakoa partida irabazteko? Lehen esan dudan bezala, sartu ditugunan ja lehenengo 3 golak, ja pentsatzen zuten ezin ziotela partidari buelta eman, eta horregatik sartu ditugu hainbeste gol. Eta hurrengo asterako, zer hobetu behar dugu, zure ustez? Defentsan gol hainbeste sartxa, ze oso partidu gutxitan utzi dugu atea 0-ra, eta orduan ez dugu gol hainbeste oparitu behar. Nire ustez hasieran oso entxufatuta atera gara, lehenengo gola nahiko harin sartu dugu, gero egia da aukera gehiago ekin ditugula, baina ezin izan ditugu sartu, bai penalti bat eduki dugu gure alde, esku bategatik, eta penalti hori errastu dugu, eta segituan bigarren gola sartu dugu. Eta nola izan da bigarren zatia? Dekantxan oso ondo atera gara, beraiek nire ustez pizkat dolduko hartuta, eta hasieran gol asko sartu ditugu eta hori eragin du beraiek nivela jaistea. Vale. Eta gaur beste posizio batean jolastu duzu, pizka bat atzeratuta, nola ikusi duzu zure burua? Nire ustez ondo jolastu dut, lehenengo zatian nire ustez bigarrenean baino hobeto, baloi gehiago ikutu dugulako, zegatik bigarren zatiak izan dira dena golak, orduan ezin izan dugu ere asko jokatu, gol asko gondirelako, eta nire ustez ondo jolastu dut. Vale, venga, eskerrik asko, Eki. Eskerrik asko, Eki.